Gorbeialdeko urtekaria. Gorbeialdeko ikastetxeen elkarlanari esker, urtero bertsolaritza eskaintzen den hezkuntzako ikastetxeetan. Guztira, 6 ikastetxeetan landu dute bertsolaritza 2023-2024 ikasturte honetan. Aramaioko herri eskola, Legutioko Garazi eskola, Gorbeia eskola, Izarra herri eskola, Birgen de Oro ikastetxea eta Otxandioko eskola. Gozamena eta bat-batekotasuna izan dira aurtengo protagonista nagusiak. Hasieran koplekin bakarrik egin genuen arren, improvisazioa izan da kurtsoko osagai nagusi. Eta ondoren, kurtso amaiera gerturatu ahala, bertsoetara ere saltoa eman dugu. Ikasturtea modu ederrean amaitu. 15ean behin landu dugu bertsolaritza 5. mailan eta 6. mailan. Askotariko ekintzak egin ditugu. Bat-batekotasunean trebatzeko jolasak, egun berezietako bertso sortak, Alea aldizkariarekin batera bideokopla lehiaketa bat, eskolarteko bertso txapelketarako bertsoak, Santa Eskean ere joan ginen negu inguru horretan, ipuin batzuk ere bertsoratu ditugu, eta 6. mailari azkenengo agurra eta oporrei hasiera emateko bertsoak ere sortu dira hainbat eta hainbat ikastetxetan. Ikasturtea erabat nekatuta amaitu dugun arren, balorazioa oso positiboa egiten dugu, eta hurrengo urtera begira pozez eta irrikaz hartuko ditugu ikastetxe hauetan dauden ikasleak. Apirilean zehar landu genuen kurtsoko osagai nagusienetako bat, Arabako 14 urte zazpiko eskolartekoa. Bertsoak prestatu ondoren, maiatzean iritsi ziren eskualdez eskualdekako topaketak. Gorbeialdeko topaketa zehazki maiatzaren 24an jokatu zen Legutioko kulturetxean. Lepo bete zen egun horretan, ez zegoen iaia eserlekurik utzik, eta nerbioak baretu ostean festa giroan aurrera egin zuen arratsaldeak. Gorbeialdeko ikastetxeetako idatzizko lan sarituak eta bat-bateko emanaldiak bertan tartekatu ziren. Aurten datu pozgarri gisa, azpimarratu nahiko genuke, bat-batean egitera bertsolari gehiago apuntatu direla. Eskoletako partaidez gain, ikastetxeetan motibatuta egon diren ikasleek bat-batean kantatzeko izena eman dutelako. Gorbeialdeko topaketa burutu eta gero, Zigoitian ekainaren batean, Bengolarrako frontoian, Araba guztiko bat-bateko saritu eta improvisatzaileak elkartu ziren. Gorbeialdeko ikasleek irailaren 7an goizez izango dute ontza ekstremeko sariaz disfrutatzeko aukera. Eta horrela, Zigoitian, amaiera borobila eman genion aurten ere Arabako 14 urte zazpiko eskolartekoari. Beste behin ere eskolarteko jendetsu eta eder bat burutu genuen. 14 eta 18 urte bitarteko eskolartekoari dagokionez berriz, aurten, maiatzean zehar, 3 topaketa izan ditu Kanpezun, Aramaion eta Gasteizen izan dira zehazki. Final aurrekoak jokatu ondoren, 6 finalista izan ditugu aurten Aramaion jokatu den 14 eta 18 urte bitarteko eskolarteko finalean. Finalisten izenak honakoak: Egoi Amabizka, Urkola Fuente, Samuel Rodríguez, June Astegieta, Iraide Onaindia eta Anitza Barrategi. Baina berezitasun gisa, finalariekin aurretik, arratsalde berberean, eskualde ezberdinetako bertsolari gaztetxoen taldekakoarekin hasi zen. Bertan, Gorbeialdeko taldeko 6 lagun ere aritu ziren. Beraiekin batera, Lautadako 4 gaztetxo eta Gasteizko 7 gaztetxo. Kurtsoan zehar entrenatutako ariketak egin zituzten kuadrilla arteko formatu paregabe batean eta saio divertigarri zein azkarra eman zuten. Ondoren, nagusiek beraien protagonismoa hartu ondoren, Egoi Amabizkak lortu zuen aurten 14 eta 18 urte bitarteko Arabako txapela. Azpi txapeldun berriz, Iraide Onaindia, Gorbeialdekoa, Aramaiokoa geratu zen. Bi hauek izango dute Arantzan ekainaren 15ean Euskal Herriko finalean Araba ordezkatzeko saria. Aste santuetan, Arabako bertsozale elkarteak tokiko udal eta kuadrillekin elkarlanean antolatutako bertso barnetegietan, Gorbeialdeko aurrek parte hartzeko aukera izan zuten. Eta Lautadako aurrekin batera, 76 aur animatu ziren Espejon barnetegia gurekin pasatzera. Eguraldia lagun izan genuen. Jolas giroa izan zen nagusi eta beste gauza askoren artean, Espejo herria eta bere ingurua ezagutzeko aukera izan genuen. Arabako bertsolariak ezagutu eta bertsolariak kantuan jarri zituzten gure aurrek. Beraiek ere noski kantatu zuten. Unai Anda etorri zen gonbidatu bezala eta berarekin batera Aroa Arrizubieta, Arabako txapelduna. Eta baita Elizaldua txandan monitore izan genuena ere.
Urtero bezala, udaberriko oporraldian, maleta prestatu, autobusera igo, geltokiz geltoki eskualdeko herrietatik gaztetxoak jaso, eta bertso barnetegia bizitzeko gogoz, heldu ziren espejora, lagun berriak egin, iazkoak bertopatu, euskara eta bertsoarekin jolastu, eta 3 egun zoragarriz gozatzeko parada izan genuen bertan. Gorbeialdeko bertso eskolei dagokienez, aurten ere lanean jarraitu dute. Iaztik martxan zeuden Izarrak, Legutioko eta Aramaioko bertso eskolak eta, hori gutxi balitz, Gorbeia eskolatik ere ikasle batzuk animatu zaizkigu bertso eskolara. Badakizue, edo jakin beharko zenukete behintzat, ateak zabalik egongo direla bertso eskolara etortzeko aurrerantzean ere, eta froga egin nahi duena beso zabalik jasoko dugula. Ez ahaztu, zure gelako bertsoak ikusi nahi badituzu, oso erreza da, sar zaitez gure webgunean. 3b bertsoikasgela.eus, ikastetxeak pestainan klikatu, laukian zure ikastetxearen izena idatzi, izenaren gainean klikatu, bertsoaren izenburuaren gainean klikatu ezkero, bertsoaldira eramango zaitu. Orain da momentua, zure ikastetxeko, eskualdeko eta Arabako gainontzeko ikastetxeetako bertsoaldietan kuskuxeatzeko. Zuekin egon gara, klasean gusturan, zenbat barre algara, bronka edo gudan. Baina gurrezateko garaia heldu da, merezi duzu eta disfrutatu udan.